Urterreko lehiaketako sari banaketara. Aurtenbeko Liseo Antzokixan elkartu gara, ez da areto txikisa, ikasle pila bat etorri sarie, ipuin lehiaketan parte hartziabe olakua izan da. Haundisa eta ederra. Orduan txalo, bero bat, nahi dut, emotia, parte hartu duzuen ikasle guztiei. Ze ez da broma, mila ipuin inguru bialdu dituzue, 1000 ipuin, pilote bada. Orduan izan da oso zaila, irabazleak aukeratzia, baina baten batzuk aukeratu bia dira, eta gaur ditugu hemen basarituak, ezta? Bueno, orduan, esan duten moduan, aurtengo irabazleak hemen ditugu, euron ikaskideak be bai, irakasleak eta familiak be etorri dira, egun espeziala dala pentsatzen dugu. 5 sari izango dira guztira, LH bat eta 2. mailan, 3 eta 4. mailan, 5 eta 6. mailan, eta DBH-ko lehen eta 2. mailan, eta DBH-ko 3 eta 4. mailan. Aurretik baina eskerrak emoteko be aprobetxa honaiko neuke, alde batetik parte hartzaile guztiei, ja, jaso duzu txalo bero bat, ikastetxiei eta epaimaikidei be bai, hoientzako be beste txalo bat. Eta bestetik eskerrak emon nahi detzegu, aurten be opari sakaitzeko liburuak emon dezkuen Erein, Pamiela Kalandraka eta Susa literatura argitaletxiei, eta baita Ibarko Burbujasi Mas eta Elite liburudendei ere. Eta eskerrak zela naiz Ibarko udalari, Koliseon egiteko eskaerari baietz esateagatik, eta bertako teknikari finei, Manolo Orgoizan dago, berantzako beste txalo bere bat eskatuko dugu. Bueno, eta bain bai, ekitaldi izakin hasiko gara, baina sarixak banatu aurretik, zoze ikustia nahi dozue? Magia pizkat adibidez? Bueno, batxalo, bero batekin hartuko dugu, Imanol Ituino Magua. Magic moments when two hearts are caring. Magic moments, memories we've been sharing. I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride, the way that we hugged to try to keep warm while taking a sleigh ride. Magic moments, memories we've been sharing. Magic moments when are caring. Time can't erase the memory of these magic moments filled with love. The Halloween hop when everyone came in funny disguises. Magic moments filled with love. Eskerrik asko, Jon Androk, mila esker bai. Niri izena Imanol Ituino da, eta magua naiz, konturatu ez bazarete. Zen mozu dute, ondo? Bai, oso ondo esaten du batek, klasean baino hobeto esan du batek. Bueno, orduan. Bai zera. Bueno, Kriston, oi simpatiko, eskerrik asko. Kriston magua naizela esan du, zuri izena? Naiz eltzen, baina, bueno, zuri izena? Unain nire laguna da, ja. Bueno, orduan, begira. Beste magia bat egin nahi dizuet, begira. Niri
asko gustatzen zait magiaren historia, eta aurretik egondako mago guztiek zer egiten zuten, eta bazegoen mago bat egiten zuela magia bat egunkari batekin, nahi baduzu erakutsiko dizuet, bale? Bai, berak egiten zuen, lagunduko idazu, nahi? Bai, etorri, Unai, etorri hortik, Unai, oso ondo, etorri, oso ondo, Unai, oso ondo, etorri. Etorri, Unai, etorri. Ikusiko duzu, Unai, nola eskua ematen didasunan jendeak txalo ingo duen, ikusi. Ikusten duzu? Magia. Oso ondo. Unai, begira, magia egingo dugu elkarrekin, bale, Unai? Horretarako, mago honek egiten zuen magia egingo dugu, baina zailago egingo dugu. Nik egingo dut begiratu gabe, ikusi gabe, zailago egiteko, bale? Orduan begira, importanta da, nik begiak tapatuko ditut, importanta da, zuk aztertzea ondo, materiala, ikusi ez dela zer ikusten, zer ikusten da? Bestaldetik? Ez da ere. Bestaldetik? Bai, claro, porque begiak aurrean dugu, orduan. Nik begiak tapatuko ditut, bale, Unai, eta zure lana da, ur hau hartzea. Hartu eskuarekin, ez hartu, hartu. Unai, ez edan, Unai, ez daukazu formula aurpegia, Unai, kontuz, bien, oso ondo, horrela begiratu, horrela, oso ondo. Nik begiak ez daliko ditut, eta egunkari bat erabiliko dut magia egiteko, bale? Eta zure ura, orduan, ura, hortxe, egunkari hor txutsiko dut, bale, hortxe ura, perfecto. Nik ez daliko ditut begiak, eta momentu batean eskatuko diot ura Unairi. Unai, zuk ura eman niri, gero. Nik hemen jarriko dut eskua, eta zuk niri emon, bale? Importante, eman, ez eman, Vale, bada espada, bueno. Oso ondo, perfecto, nik begiak tapatuko ditut, ez daliko ditut, eta jaun Andreok, orain, egunkaria. Ez dut ikusten, oso ondo, ordan, perfecto, begira. Mago honek egunkari erakusten zuen, publikoari erakusten zion, bale, horrela. La, zuena beste, baina niri abeste gustatzen zait. Bueno, horrela erakusten zuen, bale? Normala, egunkari bateko orrialde arrunt batzuk, bai, Unai? Bale, ez dut ikusten, Unai, bai edo ez? Bai, perfecto. Eta erditik tolestuko dugu, bale? Eta barruan sartuko dugu ura, horrelako poltsiko antzeko batekin, eta ura sartuko dugu, bale, Unai? Hemen. Unai, ez dudala ikusten, nola? Hemen. Hortxe, perfecto, eskerrik asko. Eta ura, hementxe barruan sartzen zuen, bale? Hortxe, egunkaren barrura, bale? Inolako, bai, barruan, hortxe, barruan, bale? Inolako, ez, egunkaren barrura. Ur guztia, Jaun Andreok, ez dago dudarik, ur guztia barrura joan dela, bale? Inolako duda barik, ur guztia barrura, bale? Bai, oso no, perfecto, Unai, hartu hau. Unai, oso no, perfecto. Orain dator magia, begira. Ur guztia mentxe dagoela, begira, magia, begira, keinu magiko egin. Eta flipatuko duzu, Jaun Andreok. Keinu magikoa egin ondoren, ur guztia. Desagertu egiten zan, ez zegoen uraren arrasturik inondik inora ere. Zer? Itxaron, magonek buelta eta guzti ematen dizion egunkariari ikusteko entzela zer erortzen, ez da harrigarria. Flipatuta zaude. Ez, baina itxaron, magonek egiten zuena zan, berriro horrela egin, keinu magiko egin, eta keinu magiko, ekarri pitxerra mesedez, keinu magiko egiten zuenan, berriro ere ur guztia barroa botatzen zuen. Eta orduan jendeak txalo egiten zion, pilo bat. Baina. Unai, magoa naizela, Unai. Txalo bero bat Unai rentzatu oso ondo egin duzu. Eskerrik asko, Unai! Hiper mega mago, inoiz ez didate hori esan, bueno. Lasai, Jaun Andreok, lasai. Begira, madre mía, zera de gotera, kemen. Bueno, beste magia bat egingo dut, eta gero ja hasiko gara sarien banaketarekin, bale? Ordan, adibidez, zuri izena, hemen txizkinean zaudela? Bai, izaskun, zer zara, irakasla edo errepikatzaia? Liburutegiko zaintzaia, tomaia. Izaskun, lagunduko zenidaken magia simple bat egiten? De hecho, nahi baduzu, maga bihurtu zaitzaket. Bai? Izaskun, etorri, Izaskun. Lasai. Izaskun, begira, magan bihurtuko zaitut. Erreza, kontuz, hemen, eske goterak daude, ez dute ondo zaintzan antzokia. Bueno, begira. Eskerrik asko, simpatiko. Gero, lasai, begira. Begira. Magia hau egiteko, gutxi ikusi dituz orduan, begira. Hemen txaukat egunkari bateko orrialdea, bale? Ikusi, bueno, epa.
egunkari bat, bale? Ordan, honekin egingo dugu magia, eta egingo dugu magia ere kartekin. Badakizu magok askotan kartak erabiltzen ditugula magia egiteko. Nik hemen zauzka kartak. Ordan, begira, izaskun. Lasai. Ze jandu zue gaurko saltzeko, madre mia, Begira, hemen zauzka karta, pokerreko kartak, pikak, trebolak, diamantak, ezakite ezagutzen dituzu, más o menos. Bai, izaskun? Gutxo gara. Bueno, ez importa, ez da zorra. Begira, karta huetatik, 3 karta emango ditut aukeratzeko. Lehenengo karta, nik asmatuko dut, magoan nina izelako momentuz. Baina izaskun, bigarren karta ja, elkarrekin egingo dugu, izaskun. Eta 3. karta, zuzek bakarrik asmatuko duzu. Maga bihurtuko zaitut. Nik esplikatuko dizut nola, Ordan, ondo nazu, eta ez da ikusten dituzue pikak, trebolak, diamantek, den denak ezberdinak, bai? Pikak, trebolak eta diamantek denak ezberdinak. Ordan, adibidez, zuri izena? Emilia. Bai? Emiliak hartuko du karta bat, Emilia. Ez erakutsi izaskuni, bale? Zuk bakarrik ikusi horrela, bale? Ez erakutsi izaskuni, bale? Emilia, venga, gerturatu ona, eta hartu bat nahi duzuna. Kontuz, hemendik eroriko naizela, Oso, no, perfecto. Emilia, hortxe, bat, karta bat. Zuri izena? Nola? Imbram, beste bat. Nahi duzuna. Edo esan, ja, alto, edo nahi duzuna, edo... Venga, hortxe, oso, no, perfecto. Nik ezin dut ikusi. Nik ikusten badut, ez da pasatzen, importante da, izaskunek ez ikustea. Eta zuri izena? Hartzai, venga, hartu bat edo esan, stop nahi duzuna, venga. Stop nahi duzuna, edo nahiko, edo... Hortxe, stop? Perfecto, hortxe. Perfecto, hartzai, hortxe, zuritzat. Zuri, simpatiko. 3 karta aukeratuta Jaun Andreok. Zuk ez dituzu ikusi, ez da? Orain dator magizaskun. You are going to flip it, begira, denak ez. Lasai, izaskun, begira. Zuk gero egin barduko duzuna da, nik egiten dudan berdina eta asmatuko duzu, begira. Artaziak hartuta, lehenengo karta. Emilia. Artaziekin, Emilia? Ez dio botako, lasai, zaudete deno botako, diga ez. Begira, horrela begiratuko dut. Bale? Orain egunkariarekin. Bale. Begietan ikusi dut, begira. Artaziak hartuta, Emiliaren karta asmatzeko horrela bakarrik egin bada. Hemendik moztu? Horrela. Gero zuk moztu beharko duzu, Bai, baina nik uste Emiliarena asmatzeko horrela moztuta. Eta horrela moztuta, nahikoa dala. Hartu egunkaria, eta hemen zer azaldudan. Begira. Ze itxura azaltzen da hemen izaskun. Zer da? Bihotza izaskun. Emilia, ez esan zein den zure karta. Baina bihotz ikurrekoa da, bai ala ez. Bai? Buatxa! Ikus dezagun zenbat bihotz dauden hemen, porque gero, bihotzeko karta asko daude, zenbatuko dugu hemen zenbat bihotz dauden, Begira. Bat. Erori zaizkit. Ai, uretara erori zaizkit, mekatxit laporra. Bat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 9 bihotz. Emiliaren eskuetan dago erantzuna. Emilia, zein da zure karta? Zein da zure karta? Erakutsi. 9 bihotza, Jaun Andreok! Asmatu dut, izaskun! Oso ondo ingo duzu zuk, horrein izaskun, flipatuko duzu. Begira, 9 bihotza. Bigarna, nor zeukan bigarna? Ibram, hortze zaude. Begiratu nire begietara. Bale? Harrapatu diot, fijo, izaskun, fijo. Begira, bai, badakizinen. Ibramena egiteko oso erreza da. Ez da asko moztu behar, horrela eginda. Eta horrela eginda, nahikoa. Hori baino ez. Hartu egunkaria horrela, izaskun. Eta dakizu nola hitzen zaion figura horri pokerreko barajan? Pika da. Pika. Bihotzaren antzekoa da, baina beltza. Eta dauka bustantxo bat hementza azpian. Zure, ez esan zein den, baina pika ikurrekoa da, bai ala ez. Bai. Ireki guztiz egunkaria. Ea zenbat pika azaldu diren, lehen gogoratu 9 bihotza. Ea orain zenbateko pika den. Zenbat daude? 3, 4, 5, 6. Lehen 9 bihotza, orain 8 pika. Ibramek horrela egiten du. Zein da zure karta? 8 pika, Jaun Andreok! Hau zuk asmatu duz izaskun. Hei! Azkena falta da. Azkena zeukan hartzaik. Non dago hartzaik? Hortxe.
Zaki zer rinduan hartaziekin, zer rindut hartaziekin. Galdu ditut hartaziak. Ez daki, baina zu behar dituz orain. Zer di, hemen txe daude, eske boltsiko ondia dauzkat, hemen txe. Izaskun? Hortxe daukazu hartzai. Hemen txe daukazu Venga. Ez erakutsi, Ez erakutsi karta, Hartazikin, izaskun. Hartzai, zu saiatu karta botatzen mentalki. Pero erakutsi gabe. Oso morrela. Bota ona. Buruarekin, vale, oso ondo. Lasai. Eta moztu, izaskun, moztu. Moztu, bai, moztu egiten du, izaskun egiten todo, vale. Izaskunekotik. Horrela. Ikus ezagun. Bueno, hartu zuk, nik ez dut ikutu nahi. Zein da karta, erakutsi karta, horrela bota duzu lehen, zein da, erakutsi. Lauko erromboa, lauko diamantea, beira, hausena, lauko erromboa. Izaskunek berak moztu du. Izaskun, ireki egunkaria? Ireki guztiz? Bat, bi, hiru eta... Lau errombo da, jaun Andreok. Izaskun, oso ondo egin duzu, eskerrik asko, Izaskun. Venga, mi esker. Agur. Oso ondo egin duzu, bota diozu karta. Bueno! Lasai, orain? Lasai. Orain, emango diegu berriro harrera aurkezlei, eta uste dut, sariren batia banatuko dutela. Urdeuri zaudet, zuek ez dakizu orain dik zeinek irabazi duen saria, edo bai? Badakizu, bale. Bueno, jaun Andreok, txalo handi batekin agurtu ditzagun aurkezlako. Orain, saria banatuko direnako, gero gaude berriro, bale? Gero arte! Bueno, entzuten da, ez da ona da, Manol, gustau gatzue? Bueno, lasai segero torriko da beste pizkatian, bale? Bueno, eta hain bai, sarixak banatzen hasiko gara, eta DBH mailakin hasiko gara. DBH lehen eta bigarren mailetan, Eibar BHI ikastetxeko ikasle batek eraman dau sarixa. Eta txalo, bero-bero batekin hartuko dugu, June Alzaga Arronategi. Eta gurekin dakago Idoia Labado eta kitxokoa sarixa moten, igual argazkirako, barkatu June, igual alde hontan, barkatu, alde hortan, bai. Oso izili zauzie, Txalo bere bat emango txago Juner, izta? Kesta entzuten, isa! Eta DBH 3 eta 4 mailetan, igazko irabazle berdina da, Lasalle Azitaingo ikaslea da saritua, berrido irabazi da sarixa esan duten moduan, Jesus, eta Txalo bero-bero batekin hartuko dugu, Alaitz Herrera Uriona Barrenetxea. Gero gogoratu irabazleek amaieran taldean atarako dugu argazkixa, Hemen dakago Alaitz, bigarren urtez sarixa gasotzen, eta ia beste txalo bero batekin agurtuko dugu Alaitz. Bueno, eta beste magia apur bat geixau ikustea nahi duzue? Deitxuko tzagu berrido Imanoli etortzeko. Ba, venga, danon artean deitxuko tzagu, bai? Etorri, zaitxe Imanol, altu. Kaixo, berriro. Bueno, begira. Lasai, madre mía. Zerako klub de fans daukadan, hementsa, Ibarre. Bueno, begira. Hartuko ditugu kartak ondo gorreko ditugu, begira. Adibidez, norbaitek lagundu nahi dit, a ver, adibidez. Zure Julen, etorri. Julen, simpatiko. Julen, ze moduz? Ondo? Kontuz, guztita dago, men. Bai, oso no. Bueno, ez eman eskua, berendio. Begira, Julen. Erretulki bat utziko dizut, bale? Gero itxuli barri dazu, hartu.
parkatu. Bueno, bota nahi baduzu. Bien, oso ondo, perfecto. Eta kartak ere erabiliko ditugu magia egiteko, bale? Begira, orduan. Julen, karta guzti hauetatik Julenek bat hartuko du. Bale, Julen? Karta guzti hauetatik hartuko duzu bat. Bale? Eta erakutsiko diozu jende guztiari. Baina Julen, nik ezin dut ikusi. Nik ikusten baldin badut, baina badakidalako zein den, bale? Nahi duzuna, bale, Julen? Denak ezberdinak, pikak, trebolak eta diamantek, edo zein, nahi duzuna. Bale, Julen? Venga, hartu bat. Azpitik, gainetik, nahi duzuna. Hori? Venga, erakutsi guztioi, nik ez du begiratzen. Eta inork ez dezala esan, orain, los de bastos edo lako bat. Inork ez dezala esan, Hola, beira, arrazki bat aterako digute. Oso, no, perfecto, bien. Erakutsi diezu, Julen? Bai, kontuz, buelta emango dut, ez dut ikusi nahi. Orain, Julen, nik orain kartak goitik bera botako ditut, eta zuk nahi duzunean esan, stop, edo nahiko, edo geldi, eta hortxe garatzen naiz, bale? Hortxe bakarrik, utzi hor zure karta. Barra egiten du, zurea, utzi hor, jazta, utzi duzu hortik? Orain zure karta orain non dago, Julen? Hori izan? Que susto, bale, jo que sé, hartu du hortik, dago hortik galduta, ez da, erditik más o menos hartu duzun tokian, bale? Ondo naztuko ditugu karta, begira. Gainera nik karten aurpegiak ez ditut begiratuko, imaginatu begiratzen ditudala, baina ikusiko nuke berak egin duen firma, orain jakingo nuke zein den. Nik berak egin duen firma ez dut ikusiko, bale? Berak, bai, firma edo marrazkia egin duzuna, berdin dio, firma egin duzu, ez da? Ez dizut eskatu igual. Parkatu, Julen, lapikoa joan zait, parkatu, begira. Egin firma bat, ba. Magoa naiz, badakit, magoa naiz. Venga, egin firma bat hortxe, marrazki bat, firma bat, nahi duzuna. Hori? Beste zeu zer, edo aurpegitxo bat, edo zurizena, edo... Bueno, egin du... Ez dakit oso. Zer da? Aurpegi bat. Bai, bueno, da, aurpegi bat, baina lo gutxi egin duen aurpegi bat, bale? Hor dago, bale? Lauko bihotza berak egindako markarekin, marka batzuk egin dizki horrela, marra batzuk, eta aurpegitxo bat hor, bale? Erroturkia jaztu behar, horren gora dezaket, bale? Hortxe dago Julenen karta. Kamarari erautxukutsiko dugu, etorri, Julen. Uste nuen bideoa zala, bueno, oso no perfecto, argazia zan. Bueno, hortxe dago, lauko bihotza, begira, Julen. Lauko bihotza hau bakarra da munduan, ez da? Zuk ez duzu beste lauko bihotzik firmatu. Zuk hau da firmatu duzu bakar. Begira ze polita. Zartuko dugu erdian, gutxu gara bera, barajaren erdian. Hortxe, barajaren erdian. Eta zure kartak, Julen. Zure kartak bidai bat egingo du. Barajatik, eskutik, nire poltsikora. From my hand to my pocket, in English. You are going to flip it, Julen. Bai, begira, Bat, begira, hemendik ona, bidaiatu ingo du horrela. Invisible, flipatuko duzu. Bat, bi, eta hiru. Toma ja. Ikusi duzu, Ez duzu ikusi, Julen? Bira, hemen ez daukat ezer eskuan. Eta hemen nire poltsikoan, karta bat azaltzen da. Ke? Kama? Hemen azaltzen da, karta bat. Baina, Karo, atzetik dena dire igualak, politena da ikustea, hau, benetan hau dela... Lauko bihotza bere firmarekin, eskerrik asko Androk, ikaragarrak zarete. Bai, bai da, Bai da, benetan. Bai da. Julen, torri nire ondora. Julen, hartu mentxe, zera gutxi magoian denek ikusteko. Julen, berriro ingo dugu, begira. Ez dakidaki zuen, baina magok, bustita dago. Bueno, ez dakitau daki zuen, baina magok normalean, hemen utxiko dut, bustita dagoelako. Magok badaukagu lege bat. Mago batek zer ezin du egin inoiz. Bere trampak irakatz, bere trukoak esan, ezta? Sekretuan gorde behar ditugu. Claro, orain azten baldin bagara, truko guztiak esaten, baina ez da magia, da bitxikeria bat, gauza kurioso bat, baina ja ez dago magiaren sentipenik. Nahi baduzue, nik azalduko dizuet. Bai, berdin zaizu edena. Bale, azalduko dizuet, begira.
Julenek lauko bihotza hartu du. Eta firma egin diozu. Berdin dio ze karta hartzen duen Julenek. Begira, lauko bihotza utziko dugu hortik, hartu beste bat, berdin dio zein. Eta erakutsi, ez da sekretua, zein da. Hiruko pikarekin egingo dugu, bale? Esplikatuko dizuet nola egiten den, begira. Gogoratzen baduzue, nik lehen horrela egin dut. Gogoratzen duzu horrela egin dut da? Ikusi Julen, begira. Ikusi duzu zer egin duen buruarekin? Gora begiratu du. Nik horrela egiten dudanean, zuen begiek gora egiten dute. Eta gora egiten du zuen bitartean, nik beste eskuarekin karta hartzen dut, eta oso askar sartzen dut into my pocket. Bueno, zenekien, baina lehen ez duzu ikusi, begira. Hiruko pika. Egingo dut, astiro, zuek ikusteko nola den, bale? Orain trampa ikusiko duzue, gainera badakizu zein den, baina bueno, nik egingo dut astiro, bale? Poliki, geldo, zuek ikusteko, bale? Hiruko pikarekin, super astiro egingo dut, begira. Bat, bi, eta hiru. Bera nola jartzen den ondo ikusteko. Bat, bi, eta hiru. Super astiro, kamara lenta. Kaya. Hor dago. Eta egiten dut horren askar inork ez duela ikusten. Parkatu. Ez duzu sinisten horrela egiten duanik. Gainera hiruko pika beste bat izan esaken poltsikoan, porque ez dago firmatuta, ez da. Ez duzu sinisten horrela egiten dudanik? Ego dut apurtxo bat bizkorrago. Baina zai kartarekin, hiruko pikarekin edo berak aukeratutako kartarekin. Bale, hiruko pika ez, lauko bihotza. Bale, zaituko nahi. Lauko bihotzarekin, ea ateratzen den, begira. Bat, apurtxo bat harinago, apurtxo bat bizkorrago. Bat, bi, eta hiru. Ea ikusten duzuen trampa, Toma. Bai. Ez. Hemen dago. Begira, ez daukate zer, Ez jarri aurrean, bestela ez dut ikusten. Bai edo ez? Tramposo, eskerrik asko, bai. A ver. Julen. Zenbat karta firmatu dituzu? Bat, firmatu, markatu. Nahi izan duzuen aukeratu duzu? Nahi izan duzun tokitik sartu duzu? Bai, ez da? Julen, 3. aldiz egingo dut? Badakizue zer gertatuko den. Badakizue noiz eta badakizue nola. Trampa ez baduzu ikusten, bihar okulistaren gana da. Lauko bihotza, jaun Androk, hortxe dago, zure firmarekin. Hartu zuk. Sartu nahi duzun tokian. The place where you want of the city of the together we are happy. Hala, hortxe, nahi duzun tokian. Hortxe. Hortik dago, ez dakite, hortik dago, erdian, erdian, begira. Metro batera. Azkenengo aldiz bidai egingo du. Zuek ikusi nora begiratu, esku honetara, beste eskura, gora, nahi duzuen tokira. Bat, bi, eta hiru. Jazta. Oso azkar egin dut. Julen, jarri horrela tzamarra. Eta ikutu hemen. Hemendik, nire botxikoan, ez flipatu. Hemendik bera, Julen? Zer da gor? Karta bat, baietz. Karta bat, eta bakarrik bat, ez daukatez erreskuetan. Julen, favoretxo bat egingo idazu? Hartu karta hau, hartu hor labia atzamarrekin, baina horreinik ez, esango dizutena. Hartu hemendik, erakutsi mengo jandenek ikusteko ez hasi horrela mugitzen, bestela jendeak ezakin ora begiratu. Jarri hemen eta esan behar duzu. Tara! Ja, magionen bukara dalako, bale, Julen, hartu karta. Eta erakutsi hor jandenok ikusteko. Tara! Lauko bihotza! Superona! Ahí va. Ez da? Parkatu. Eta hau? Hau? Ez, hau ez dara. Hau? Parkatu. Hau? Igual hauetako baten bat, igual? Batxutan gertatzen da, igual. Batxutan. Egon behar du non baiten. Egon behar du, osea. Dakatzu eskuan. Ah!
karta guztiek egin dutela bidai, batek izan ezik, Julen, gerturatu. Bai edo ez? Tara! Lauko bihotza etorri eman eskua, simpatiko. Eskerrik asko, Julen, oso ondo egin duzu. Hau zuretzat, hartu. Txalo, beroa, Julen, zat, oso ondo egin duta. Oso ondo, Julen. Qué movida, Begira, eta orain, hemen ari garela, pariako, sariak banatzen, niri gustatuko litzaidake beste sari bat emotea. Bai, bihurtuko dugu koliseo antzoki hau telebistako plato batean. Ni izango naiz aurkezlea, presentadorea. Bai. Zu guztiok izango zarete publikoa, baina izango zarete publiko de Telecinco. Hau da. Bai, zarata asko eta pentsatu gutxi, bale? Eta behar dut parte hartzaile bat, lehiakide bat, konkursante bat behar dut. Baina, konkursante hori izan behar du, heldua izan behar du. Gero ikusiko duzu ezer gaitik. Baina zuek lagunduko diozue, begira. Adibidez, nola deitzen zara zu? Bai. Nola? Barkatu? Jalifa? Etorri. Eta esaten dira zuen gertuago. Etorri. Ua, txalo gero bat. Ua. Errepikatu izena, parkatu? Kadija. Oso no, Kadija. Begira. Kadija, postekoa. Ua. Oso no. Perfecto. Begira. Hementxe euskagu 3 gutuna zal, 3 sobre, bale? Programa hasiko da, parkatu. Nik esango dut, gaur etorri da jolastera Kadija, parkatu. Gaur etorri da jolastera Kadija, zertara etorri zara ona galdetuko dizut. Eta zuk erantzun behar duzu, jolastera. Diba bat zara, una diba aquí, hau eroriko da, bale? Bai, esaten du. Bien, perfecto. Eta zuek lagunduko diozu magia egiten. Saria irabazten. Sari bat irabaziko duzu, Kadija. Wow, qué emoción. Mira, ekarriko dugu. Hau dagoela, ekarriko dugu mikro eta guzti. Venga. Esan nahi duzu zer? Egunon. Oso, perfecto. Bien. Hasiko gara. 3, 2, 1 bat eta azten da programa, 3, 2, 1, paran, pan, Ongi etorri jaun androak telebista saio honetara. Gaur etorri da gurera Kadija, zertar etorri zara ona? Jolastera! Oso ondo, Kadija. Begira, badauzko gomentxe 3 sobre, 3 gutuna zara. Morea, urdina eta berde pistatxo. Nik badakit batzuek horia esaten dutela, bestatxo berdin dio. Ezberdinak dira, ezta? Morea, urdina eta berde pistatxoa. Daltonikoren bat baldin badago, gorria eta gorria. Bien. Daltonikoa zara? Ez, bale. Sobre bakoitzaren barruan, sari bat dago. Hemen sari bat, eta hemen sari bat. Eta 3 sariak dira, onak. Derretxupete, esango nuke. Baina ez dira berdinak. Hau da, sari batzuk hobeak dira, beste batzuk apurtxo bat txarragoak, baina 3 dira, onak. Bale, Kadija? Aukeratzen duzuna, zuretzat. Zer aukeratzen duzu? Nahi duzuna, benetan. Urdina. Kadijak urdina aukeratu du. Bale? Oso, no? Ez dudana aurreratu Kadija da komodin del publiko dagoela. Horran, eskatuko diogu eurin iritzia. Orain, egin behar duzue txalo bakarrik urdina nahi baduzue. Urdina nahi duzuenok txalo egin. A ber? Bueno. Vale. Oso no, nahiko jende, oso no, perfecto. Orain, egin behar duzue txalo bakarrik morea nahi duzuenok. Horrek zure lagunak dira, zurekin egon dira eserita, pero... Bai, baina, 4 gatos. Vale, eta berdea nahi duzuenok, txalo egin. Bia izazkunek. Bueno. Nik uste dut, zarata gutxien izan duena, morea izan dela. Bai, ezta? Eta gero, urdin eta berderen artean, nik esango nuke urdinak izan duela pixka bat gehiago. Hori iruditu zait. Bai? Egingo dugu desenpate edo horrela ados zaudete? A ber, berdea?
Urdina. Berdea. Urdina. Morea. Dos locas ahí. Vale, oso, perfecto. Vale. Nik uste dut urdinak irabazi duela. Baina, Kadija, zure lagunek morean egin dute txalo. Nahi baduzu aldatu dezakezu. Katali. A ber, nola indi dazu? Ez duzu. Ez duzu aldatuko? Ez. Urdinarekin geratzen zara? Etorri zarelako? Bai. Ez du esan. Bueno. Ikus dezagun, zer dagoen sobre urdinaren barruan. Kadija, zuzeuk ikusi. Zer dagoen? Papel bat. Ai, que nervios. Papel horretan, horrela erakutsiko dut ikusi dezazuen. Papel horretan dago idatzita zein den zaia. Hori da bale bat. Bale? Bale? Bale. Pues un bale. Bale? Bale. Bale? Bale. Hartu balea. Edo aldatu nahi duzu. Nahi duzuna, Kadija. Ikusi aldut zer dagoen besteetan. Paper bat dago iruretan. Iruretan dago bale bat. Begira, hemen dago bale bat, hemen dago beste bale bat, iruretan dago balea. Eta hemen dago beste bale bat. Iruretan dago bale. Zu zein aukeratuko zenuke. Nik aukeratuko nuke gorria, daltonikoa naiz. Nahi duzuna, benetan. Jarraitzen dut. Jarraitzen duzu urdinarekin, bale, hartuko dugu bale urdina. Zer da gortxe, bale urdina, hartu bale urdina, eta ezabaldu oraindik. Gorde poltsikori badukazu? Gorde poltsikoan. Lehenengo ikusiko dugu zer ez duzun aukeratu. Emozine moteko, bale? Horia zuretzat da. 3 sari zeuden eta 3 sariak dira onak gogoratu, Sobre berdaren barruan. Bale bat, ea zer jartzen duen. Nik irakurtzen dut, baina zu konprobatu hori jartzen duela, Jartzen du. Ez duzu sobre berdea aukeratuko. Banekien, baina ez da saria. Saria mentxidatzita dago eta aukeratu ez duzun saria. Oh, zelako pena, Kadija. Ai, zelako pena, Kadija. Begira tematu naizela. Berdean nahiko txok egin duzu etxalo, hemendik, zure lagunek, morean egin dute etxalo. Nola esan dizu, Katalin, edo nola ditu dizu? Katalin. Zein da Katalin? Irakaslea bai. Irakasla. Zuk morean egin duzu txalo? Bai, ikus dezago. Zago besterik, Sobre morea, aukeratu duzu sobre morea ez, ezta? Ez duzu sobre morea aukeratuko. Banekien. Baina ez da saria, Kadija. Kadija hemen dago, eta aukeratu ez duzun saria? Zelako pena, Kadija! Baina, nik 3 sari zeudela agindu dut. Eta 3 ziren derretxupete. Ikus dezagun zein den zuk irabazi duzun saria. Sari hona izan behar du. Atera. Eta ireki lehenengo tolezdura. Irakurri mikrofonan zer jartzen du. Sobre urdina aukeratu duzu. Sobre urdina aukeratuko duzu. Banekien. Baina ez da saria. 3 sari zeuden, 3 rakonak. Aukeratu duzun saria, Kadija. Etxera eramango duzun saria. Bro. Txalo bero bat opari. Buah, txabal. Kadija, eskerrik asko, zuretzat txalo. Eskerrik asko, Kadija, simpatika. Katalin. Zein da Katalin? Katalin, zelako pena soetzaitu da latera, Zuk hartu hartzen nuen berren ubrito, Ze ondo gero, Afaltzen joateko, Baina, Kadija aukeratu dut. Ondo, ez da? Txaloa asko sobeto. Ez da etorten hazienda tardiak entzen dizu, Kadija dino ez etz. Bueno, eta, begira, hau horrela utziko dut, horrela. Eta azkeneko gozatxo bat egingo dut, eta gero etorriko dira berriro. Bai, ematen di denbora beste gauza bat egiteko. Baina, eskatu behar dizuet, ez dakit dauden. Eraztunak dituzu, txikiek suposatzen dut ezetz, baina irakasleek edo beharko nituzke 3 eraztun. Utziko dizkidazue 3 eraztun, mesedez? Alianza edo norbait eskonduta baldin ma... Kadija gauka, kadizke pentsatuko dute konbintzatuta gaudela. Hemen baduzu eraz... Txaro, lasai. Zurizena.
Lasai. Begira, Anak utziko dit bat. Ana, jarri hortxe makilan, hortxe. Baina horrek ez du balio, porque zabalik dago. Karo, izan da itxita. Garo, batzu daude horrela zabalik ez. Eraztun guztiz borobia. Norbait dauka, hortxe dago, a ber, ez dago eskondutako inor, jendea ja ez da eskontzen, eske moderno egia gara. Bueno, zu eskonduta zaude. Zuri izena? Urtzi hortxe. Urtzi hortxe. Hortxe dago, eraztun bat, eskerrik asko. Txano, lasai. Beste bat, aliantzaren bat edo badago ben. Bai, zuri izena? Gero, urtzi, itzuliko dizut, lasai, zuri izena? Miren, eskerrik asko, miren, hortxe dago. Jo, gainera hau garestia dirudi, Ojo, cuidao. Garestia. Ikusiko duzu, badukazu zer jarrita barruan? Bai, irakurri dezaket? Manda intxina. Ez broma da. Beste bat. Eta beste erantzuman. Hementxe. Zuri izena? Ane, utzi hortxe makiltxoan, horrela ez dut tramparik egiten, hortxe hau, aneren bestea, bale? Hortxe, horrela jarri gut, hortxe. Begira, hiru eraztun, begira. Horintzi itzuliko dizkizuet, Ane, zuri izena zan? Miren eta urtzi. Ane, miren eta urtzi, begira. Hiru eraztunak ditugu men, tramparik egin gabe, Hementxe da, hau superpolita da, holako kiribilduta bezala, ez da? Nork utzi dit hau, hortik izan da. Ane, kiribilduta bezala, eskerrik asko, begira. Hementxe euskagu hiru eraztunak. Orduan, zuek badakizue, erakutsiko dizkizuet ondo, ikustu jartzen baldin badut, hementxe bat. Hementxe beste, hau, kopa daukat ere ondo erakusteko. Begira, hortxe kopa, hor jarriko dut. Begira, ikusten dituzu hortxe hiru eraztunak, ezta? Hortxe hau da zurea, miren. Dauka puntitoa, barrutik dauzka. Bale, bueno, hortxe, nire etzai sartzen txikian ere, bueno, hortxe, hiru eraztun, urtzirena, anerena eta mirenena, begira, Esaten dute, magia gertatzen denean, karo, magia antzokian gertatzen dela, gero etxera heltzen zaretenan ja ez dago magiarik. Ni gaur saiatuko naiz, magia zeuen etxeetaraino eramaten. Magia ez bakarrik gertatzen hemen, baizik eta etxeetan ere magia egiten jarraitza. Hori da, munduan egin daiteken bigarren gauzarik zaiena, bale? Saiatuko naiz, Begira, hartuko dugu bat, hartuko dugu bi, eta hirugarrena zurea, txikia, hortxe. Hope, ez zait ez da erortzen ere. Eta kopan sartuko ditut hortxe, hortxe, begira, Zaiatuko naiz, begira. Hiru, Bat, bi, eta hiru. Jazta. Magia zegoen etxetara eramaten. Munduan egin daiteken bigarren gauzarik zaiena. Hortxe daude jaun Andreok, bat, bi, eta hiru eraztunak batuta ikusi nola dauden. Profesional banda izitxaron, begira. Ikusi nola dauden. Begira, batut. Hortxe daude, begira. Begira, ane. Ane, non zaude, ane, zein da ane? Ane, hartu. Ikusten hori zure eraztuna da, ezta? Hor dago lotuta. Ta hartu zure eraztuna, kendu hortik. Ezin duzu lotuta dago. Ane, hortxe dago, ezta? Ikusten duzuen nola hor dauden. Urtzi, hor dago zure eraztuna. Hortxe dago, zer? Alia, zu esan zuri izena, nola ditzen zara? Maider, ni ez. Begira, hortxe dago. Hiru eraztuna urtzi, hortxe daude. Hiru eraztuna. Orain, egin behar duzuena bai miren, bai urtzi eta bai ane da, pues, ea zein etxetan biziko zareten, edo nola ingo duzuen eraztunekin, edo, porque honek ja ez dauka atzera bueltarik. Esan dut, ez da, magia zegoen etxetara, eltza. Claro, no, si beste hiru, claro, bai. Kadijak aukeratutako sobrearen diruarekin, ez da. Edo bestela egin daitekena da magia, zegoen etxetara heldu beharrean, egin munduan dagoen gauzarik zaiena. Hau, esan dut zela, bigarren gauzarik zaiena da Euskaldun batek bere iritzi aldatzea. Orduan begira, egingo dugu gauzatxoa. Bueno, ikusten da, ez da? Hartu azpitik. Hartu, eta ikusi, kontuz, ez daitezela erori, ezin dira askatu, ez da? Ezin dira askatu, ez da? Zuri izena? Kepa, ekarri, mesedez? Oso, no, kepa. Ikusi ez daukala inolako zabalkunderik edo hortxe dago. Egin dezakegu beste gauza, begira. Hartuko ditugu, hauze? Nola sartu berriz, ez, begira. Baritarekin, horrela hartuko ditugu, hirurak, hortxe, oso. Ez daude solte bendigo. Begira, hortxe daude. Begira. Lehenengoa. Aiba, erori da. Bi, eta hiru. Nora erori da. Ai, hementxe dago.
Eta orain bai, begira, nola solte dauden urtzirena, urtzi. Zure eraztuna hementxe dago, urtzi, zure eraztuna da? Kontuz ez zaite zer hori, urtzi? Zure eraztuna miren bere puntitoekin super atzamar txiki-txikiak dituzu. Miren hortxe dago, eta hirugarrena anerenak kiribilduta dagoena, hortxe dago zure eta txalo haundi bat eman hiru laguntzaiei, hiru eraztunak utzi dizkiguten lagunei! Eta hemen nik uste dut, garaia heldu dela beste sari batzuk ematera hortxe daude zain, beraz, gero, berri ikusiko dugu elkar, bale? Ontxe arte, agur, gero arte! Bueno, eta oin, lehen hezkuntzako sarixak banatzera pasauko gara, LH bat eta bigarren mailetako irabazlea aurten, Iturburuko ikaslea da, eta txalo bero-bero batekin hartuko dugu, Lucía Zubillaga Etxebarria. Arrobixa badakau herrixan, Oso ondo, txalo bero batekin agurtuko dugu Lucía. LH, 3. eta 4. mailetan irabazlia Iturburukoa da bebai, eta beste txalo bero batekin hartuko dugu Aiora Larrañaga Martínez. Ia txaluak, Aiorantzako. Eta gaurko azkenengo sarixa banatuko dugu, LH 5. eta 6. mailetan irabazlia, aldatze ikastetxeko ikaslia da, etorri ba sarixa jasotzera, Jon Mendoza Tejada. Oso ondo banatu ditugu 5 sarixak, zorionak irabazliei, berriro eskerrik asko parte hartu dozuen guztioi, eta ez dakit eskolara bueltatzea nahi dozuen edo beste magia apur bat ikustia nahi dozuen. Gero gogoratu amaieran, irabazliak hurbildu zaitxe taldeko argazki xataratzeko, bai? Bueno, zuekin berrido, Imanol, Ituino Magua. Kaixo, lenguan, ez behira. Orain, magia baino, jolas bat egita gustatuko litzaiake. Eta jolas hori egiteko, behira, hau hemen txutsiko dut, eta behar ditut lau laguntzaile. Adibidez. A ber, atzetik, itxan. Atzetik, porque denbora guztian ari nahi zemendik gertutik. Venga, zu etorri zu ere, eta zu ere. Bai, behizu? Ez duzu nahi. Venga, etorri. Bai, oso, etorri. Lau laguntzaile, etorri. Begira, etorri, lau laguntzaile, etorri. Hementxe jarri, aurrera begira, oso no, aurrera, bat, bi, horrela, 3 eta 4. A ber, izenak esan, saietuko nahi izenak ondo garatzen. Zuri izena? Malen. Jule. Malen, Jule? Manes? Muhammad, bale. Malen, Jule, Manes eta Muhammad. Oso, perfecto. Lau pertsona dauzkagu hemen. Bi galdera dauzkal zuentzat, oso errezak dira, galderak. Ez da azterketako eser, oso errezak da. Lehenengo galdera da, zer moduz, marrastan duzue. Ondo? Batzuetan txarto, bale. Lehenengo galdera, oso ondo, bigarren galdera. Zer moduz, esaten dituzue, gezurrak. Erdizka, ya, no te lo crees ni tú. ¿Estás un, Mohamed? Ondo, hori ondo, vale. Begira. Zuetako bakoitzari iPad bat utziko dio, tablet bat. Utzi, gero itzuli bar dizkidazu, bera zelako begia jarri zaizkion, maleni, gero itzuli, Tablet bana. Eta tablet horretan egin marko duzuen marrazki bat. Bale? Venga, oso no, perfecto. Begira, hemen txauzkat, 4 tablet. Oso no, perfecto.
Hau da tablet bat antxinakoa. Analogikoa, bakarri dauka Paint instalatuta. Hartu. Vale, hemen txago, beste bat, eta beste bat, Mohamed. Orduan, bertan marrazteko, klaro, erroturkia bar duzu, hemen txauzkat erroturkiak. Orduan, entzun gauza bat, begira. Bertan egin bar duzu marrazki bat. Nahi duzuena. Baina, ez egin denok berdina. Osea, izan bar dira ezberdinak lau marrazkiak, bale? Osea, zu behiratzen ikusten baden baduzu, manesek egiten duela monigote bat, zuk ez egin monigote bat, egin txakur bat, edo gauza simpleak, Osea, etxe bat, jazta. Edo zuaitz bat, jazta. O eguzkia. Zeo zer simplea, ez egin orain un Guernica de Picasso, ez da behar, bale? Hartu bakoitzak errotulki bana. Eta importantea, jendeak ez du ikusi behar egiten duzuena, bale? Orduan jarri karpetarekin horrela, eta marrazten duzue, eta jendeak ez ikustea, bale? Ni bitartean, hemen txaurrean jarriko naiz, nik ere ez dudalako ikusi behar zer egiten duten, eta bitartean magia bat egingo dizuet, begira, atzamarronekin, flipatuko dizuet, begira, Begira. Eskerrik asko. Kaia, bai, demora egiteko da. Beste ba, begira, atzamarra. Atzamarra, luzatuko dut onarte. Hauxe, luzatu egingo dut, 20 zentimetro, onarte, 20 zentimetro, más o menos. Marraztu zuek, Bale, ba, ez erakutsi jendeari, jendeak ikusi ez dezala. Zaituko nahiz, 20 zentimetro, flipatuko duzu, begira. Gogorra da, goizetan, kostatu egiten zaiz, luzatu egiten da. Bukatu dute ja, porque ja repertorio gabe geratzen ari naiz. Bukatu dute ja, amaitu dute ja. Amaitu duzu atzekok? Bai, bale, errotulkiak emon, marrazkiak erakutsi gabe, mesedez, marrazkiak ez erakutsi, bale? Ez erakutsi marrazkiak, errotulkiak, jazta, hemen daude danak? Bale, oso no, perfecto. Eta, joan pasatzen, mesedez, Muhammad, pasatu zure marrazkia erakutsi gabe, pasatu manesi, manes, zure marrazkia eta Muhammad demna, pasatu Juleri, eta Jule, zuk hiru marrazkiak, pasatu Maleneri. Pasatu danak Malen da, hemen dagoena, ez da? Maleneri pasatu, Malen zuri pasatzen dizkizutenean, pues hartu, porque bestela erortzen dira, bale? Zuk ikusi ditzakezu, baina jendeak ez, bale? Bai? Badauzkazu jalauak, Malen? Malen, ez da horren zaila esaten ari naizena, Malen, badauzkazu lau marrazkiak eskuetan? A ber, pasatu marrazki guztiak Maleni, mesedez. Pasatu danak, Maleni? Bai, Malen, badituzu danak? Bai, oso ondo, Malen. Eta orain, ordena aldatu, nahaztu marrazkiak, inork ez jakiteko zeinek egin duen zein, bale? Bai, Malen? Nahazten ari zara? Begiratzen badut ez dut ikusten marrazkia, ez da? Oso, no, perfecto. Eta marrazkiak utzi horrela. Buruz bera, lurrean. Oso, no, perfecto. Hortxe. Eskerrik asko, simpatika. Orduan, lau marrazki ditugu. Hoietako bakoitzak marrazki bat egin du. Bi galdera egin dizki eta hasieran gogoratzen duzu, ezta? Ze moduz marrazten duten eta ze moduz esaten dituzten gezurrak. Marrazteko unea pasatu da ja. Orain, gezurra esan behar duzu. Ni joango naiz banan galdetzen. Marrazki bat hartuko dut eta erakutsiko dio jende guztiari eta zeuei ere erakutsiko dizuet. Eta galdetuko dizuet. Zuek egin duzue eta beti erantzun behar duzue. Ez. Beti esan behar duzue ezetz. Norbaitek gezur esango du eta gu saiatu behar gara asmatzen nork esaten duen gezurra, bale? Hori da jolasa, horregaitik, ni jolas batekin bukatu nahi nuen, jolasera dauka, bale? Ulertu duzu, ez da? Ulertu duzu? A ber, ez, ni galdetuko dizu eta zuek beti erantzun behar duzu, ez. Ulertu duzu? Ba, oso erreza da, begira. Nik joango naiz erakusten marrazkia, zeu erakutsiko dizuet eta galdetuko dizuet. Zuek egin duzu eta zuek beti erantzun behar duzu, ez, beti ez. Ulertu duzu? Pues oso erreza da. Ni joango naiz erakusten marrazkia, eta zuek beti ez. Bai, edo ez? Pues oso erreza da. Nik hartuko dut marrazkia, joango naiz banan erakusten eta galdetuko dizuet. Zuek beti ez. Ulertu duzu? Pues oso erreza da. Nik hartuko dut marrazkia, erakutsiko dio jendeari, zeu erakutsiko dizuet eta beti izan behar duzu ez. Ulertu duzu? Pues oso erreza da, nik hartuko dut marrazkia, banan erakutsiko dizkio jendeari, eta beti ez. Ai, parkatu, baina ulertu dute, primera ulertu zuen. Bakarrik esan behar duzu egia, nik eskatzen badizuet. Bestela beti ezetz, bale? Beti ezetz. Manez, zara, ez da? Te pillau, manez. Lehenengo marrazkia. Importante, erakusten dudanean, ez egin. Edo barri, edo ez izan, nirea da, porque orain jabak egun orke egin duen, bale? Zuek, cara de poker. Hori da, cara de poker. Bueno, berdin, lehenengoa.
Ui, superpolita. Erakutsiko jo jendeari. Uste dut horrela dela. Enago oso ziur zer den. Erakutsiko jo. Ez egin gestorik inork ez dezala esan horrena den, Hor txago, bai? Ikusten duzue? Bai? Txiko dituta joko bentxe. Ez dakit den itsasontzi bat eta itsasoa eta eguzkia edo pendrive bat sartzen non baiten edo ez dakit oso ondo sartzen. Zuk egin duzu, Malen? Ez. Zuk egin duzu, Jule? Ez. Zuk egin duzu? Ez. Zuk egin duzu, Ibra? Ez. Norbaitek gezur esaten dut, asmatu behar dugun hor. Beste ronda, uste dut badak edalan orden gezurtura, baina beste ronda bat behar dut. Zu izan zara? Ez. Zu izan zara? Ez. Zu izan zara? Zu izan zara, Mohamed? Ikusi gorputzaren jarrera. Gorputzak esaten digu noiz egiten dugun gezur. Urduri jartzen garenean eskuak, ikusi nola dituzten eskuak denek. Izkutua, claro, ahora lehen izkutan euki dituzte, hementxe sartuta, poltsikotan. Azkenengo ronda, baina uste dut badaki dela zeinan. Zu izan zara? Ez. Zu izan zara? Ez. Zu izan zara? Ez. Zu izan zara, Mohamed? Ez. Orain, egia esan behar duzu. Zu izan zara, Mohamed? Asmatu dut, Mohamed, oso ondo egin duzu, eskerrik asko, Mohamed. Oso ondo, eskerrik asko, itzuli zaitezki zure tokira. Eskerrik asko, urrengoa. Hartu urrengo marrazkia, Malen. Erakutsi guztioi. Ui, ze polita. Etxe bat. Klasiko bat. Zu izan zara, Malen? Zu izan zara, Jule? Zu izan zara, Manez? Manezek ez du, ez da ez esaten. Zu izan zara, Malen? Ez. Zu izan zara, Jule? Zu izan zara, Manez? Ez. Begira eskuak berriro ere, iskutuan, atzean, Manezek dirudi bertso bat bota behar duela. Azkenengo ronda behar dut. Zu izan zara, Manez? Eta egia esaten ari zara. Zu izan zara, Jule? Zu izan zara, Malen? Ez. Mira, Jule ez da usartu ezetz esatera ere, esan du horrela. Baina nik uste egia esaten ari dela. Nik uste gezurtera, oso gezurtera ona, por cierto, Malen dela. Malen, orain egia esan behar duzu. Zu izan zara? Bai. Oso nahi duz, eskerrik asko. Malen, itzuli tokira. Urrengoa. Hartu urrengoa eta erakutsi jendeari. Ui, ze polita. Baia, hemen jartzen du Jule eta Jule, nork egingo zuen marrazki hau? Aztu zaitezatea ez duzuela firmatu behar. Jule, zu izan zara. Eskerrik asko, Jule, oso ondo egin duzu. Eta azkenengoa, etorri Manez, azkenengoa, asmatuko dut, nork egin duen marrazkia ikusi gabe. Karo, tontakeria bada ez da, oso errezada jakite azkena zuk egin duzu. Orduan, zurekin egingo dugu pixka bat diferente, begira. Eman pauso bat horra, mesedez? Oso ondo, eta niri begira jarri, hori. Hartuko dut, hauetako bat, eta buelta mango zut papelari, oso ondo. Eta eskatuko dizut favore errez bat, begira. Zuk imaginatu behar duzu hemen, gure artean, horma haundi bat dagoela, horma txuri haundi bat. Eta horma horretan, hartzen duzula esprai bat, badakizue grafitiak egiteko esprai bat, hartzen duzula esprai bat, eta egiten duzula lehen egin duzun marrazki berdina. Baina zure irudimenean bakarrik, ez duzu eskurik mugitu behar, ez duzu begiri mugitu behar, geldi zauden bezala, bakarrik zure irudimenean. Ni saiatuko nahi zure irudimenean sartzen, eta ikusten zer egiten duzun, bale? Saiatuko nahi, ze hau ateratzen baldin bada, bueno, ikaragarria, ba. Hasi, orain. Horrako zerbait, a ber? Jo que sé, bere irudimenean sartu nahi, jo que sé, txiko. Ez dakit zer den. Nik horrelako zerbait antzeman dut, bere irudimenean sartu naiz eta horrelako zer antzeman dut. Hartu mesedez zure marrazkia, ez erakutsi oraindik. Txikusten, mesedez. Bat bita hiru esango dut. Hiru esaten dudanen erakutsi, atxalo egiten duten, bale? Bat bita hiru erakutsi. Manez!
Bikain egin duzu Manez, eskerrik asko. Txalo bero bat Manez entzat, ikaragarri ondo egin du eskerrik asko Manez. Bueno, Jon Andreu, eta nire partetik hau izan da dena, espero dut ondo pasatu izana, sorionak, saritu guztioi. Sorionak ere, sarituak izan ez arren parte hartu duzuenoi. Hori dalako importantena, bene-benetan. Literaturagatik, sariengatik egin beharrean, literaturagatik, ipuinengatik, eta zeuen irudimenarekin, horregatik bukatu nenuen truko honekin, zure irudimena lantzagatik, hori oso importante da. Bai magian, bai literaturan, bai bizitzan, bai artean, beti edonon hori oso importante da. Beraz, sorionak parte hartu zuen guztioi, eskerrik asko, eta sorionak sarituei ere. Beste bat arte! Agur, Jon Andreok! Agur, agur, agur! Agur, agur, agur!